Grabatzen ari garen unean, goizeko 11 izateko 25 minutu falta diren honetan, Realak eta Mallorcak atzo anoetan jokatu zuten eSports Ligako 10. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gogoratu behar da, Reala batetik Atletico Madrilen aurka galtzetik zetorrela norgehiagoka polemiko batean, aldiz Mallorcak berdindu egin zuen Valentziaren aurka etxean, eta ondorioz bi taldeak dinamika oso desberdinetan iritsi ziren atzo anoetara. Batetik Realak goiko postuak eta Txapeldunen Ligako postu horiek bilatzen zituen edo horietara hurbiltzea behintzat, eta horrera hurbiltzeko pausuak ematen jarraitzea bilatzen zuen, eta Mallorcak jetxiera postuetatik ahalik eta gehien urruntzea izan ere, lehen urtearekin alderatuta Javier Agirrerenek ez dute ongi hasi denboraldia. Kontua kontu garaipena txuri urdinentzat izan zen, bat eta hutseko emaitzarekin. Brais Mendezek egin zuen gola 74. minutuan, norgehiagoka oso trabatu batean. Hasieratik ikusi zen Reala nahiko grogi zegoela partida hasiera horretan, batez ere gainera sistema ere aldatu egin zuen. Imanolek orain arte 4-3-3koa erabili izan du entrenatzaile oriotarrak, atzo ordea lehengo urtean hain garrantzitsua izan zen erronboa erabili zuen, baina atzoko egunean ikusi zen David Silvarekin soilik funtzionatzen duela ongi erronboak, izan ere lehengo urtean Kanariarrak hor erronboan erakusten zuen magia, zelai erdi horretatikan eta erdikaldetik jokatze horrekin, baina aurtengoan ez dago Silvaren magia edo azken pase hori duen jokalariri. Bai, Brais eta Merino azken pase ona dute, baina ez dituzte behar bada azken paseak Silvak egiten zituen gune hori, ez dituzte Silvak egiten zituen gune horretan egiten, hau da, area ertzetik gertu edo area ertzetik bertatik, baina kontua kontu kosta egin zitzaion atzo erronboarekin. Gainera Arsen Zakarian Errusiarra 11koan sartu zuen Imanolek, aspaldiko partez 3 norgehiagoka, okerrez naiz izan zen aurretik jokatu gabe, eta atzo berriz ere minutuak izan zituen, eta pazientzia eduki behar dela uste dut Arsen Zakarianekin. Pazientzia eduki behar da, kalitatea duen jokalaria da, baina oraindik ere norgehiagoken erritmo hori behar du, gainera taldekideekin entrenamentuetan bai, baina norgehiagoketan ez du asko parte hartzerik izan, eta pazientzia eduki behar den jokalaria da, baina nik uste Realari bai denboraldi honetan eta bai etorkizunean asko eman liezaiokena. Bestalde, heroi bat aipatu behar da atzoko norgehiagokan, eta hori Alex Remiro izan zen. Ikeragarria izan zen atezain kaskantearrak egin zuen norgehiagoka. 4. minutuan edo izango zen, Larini sekulako baloia atera zion, Mallorcaren jokoa oso argi zegoen, atzealdean sendo ibili nahi zuten, 5 atzelari ipini zituen Javier Agirrek 3 erdiko atzelarirekin. Egia da Mafeo oso erasokor aritu zela, baita Jaume Costa ere, baina hor nabarmen 3 erdiko atzelari horiekin baloi zuzenak bilatu zituen Mallorcak, eta harritzekoa izan bazen ere Muriki ez zuten asko bilatu. Atzo gehien bat Larin eta norgehiagoka hasieran sekulako arriskua erakutsi zuen, eta benetan nagusitu egin zitzaien bai Igor Zubeldiari, eta atzo titular izan zen Jon Patxekori. Gogoratu behar da Robin Lenormand 4 txartelekin zegoela, eta Imanolek atzo Jon Patxekoren aldeko apustua egin zuen. Jon Patxekok itzalak eta argiak izan zituela esan daiteke, ez? Azkenean bai baloi batzuk moztu zituen eta duelo batzuk irabazi zituen, baina gero behar badan norgehiagoka hasieran otzantxean hasi zen, esan dugu Larinek nagusitasun handia erakutsi zuela, baina Igor Zubeldia dagoen unea ikeragarria da. Igor Zubeldia sekulako norgehiagokak egiten ari da, gainera erakusten ari da, ez? Jada ez dela erdiko atzelari asentatu bat, baizik eta asentatua baino gehiago dagoen erdiko atzelari badela.
oso ongi ateratzen du baloia, horrez gain atzean ikeragarri laguntzen du, zaila da berari irabaztea bai goitik eta bai iskinetik, eta benetan sekulako denboraldia egiten ari da Igor Zubeldia, eta atzo beste behin ere berretsi egin zuen. Aritze Lustondo ere titular izan zen aspaldiko partez, eskuinegal horretatik, ikusten da, ez behar bada erdiko atzealdean hobeki moldatzen dela, ez da Amari Traore bezain jokalari erasokorra aritz, gainera oraindik ere erritmo hartzeke dauka, eta baina hala ere bete zuen ongi bere lana Aritze Lustondok, eta partida ona egokia jokatu zuen. Lehen zatia oso aspergarria izan zen, zalegoarentzat, gauzak diren bezala, oso aspergarria izan zen, norgehiagoka hasiera, lehen zatia batez ere, eta Mallorcak izan zituen aukera gehiena. Baina esan bezala, atzoko norgehiagokako jokalari Alex Remiro izan zen, nabarmen, hori ukaezina da, eta benetan ikeragarria. Non aldatu zen norgehiagoka? Imanolek Kubo eta Barrenetxea zela iratu zituenean. Egia da, lehen zatiaren amaieran biak joan zirela aldageletara, baina gero aldageletatikan itzulita lehenik eta behin Barrenetxea sartu zuen Zakarianen ordez, eta hor da 4-3-3ko sistema ezarri zuen Imanolek, baina ikusten da Mikel Oyarzabalek oraindik ere hegalean jokatzeko erritmo hori ez daukala. Ez dakit berreskuratuko duen, oso ongi ari da Oyarzabal, baina hegalean diferentziak markatzeko eta Realaren joko erasokor eta bizi horretarako ez dago Oyarzabal hegaletik jokatzeko hori oso garbi dago. Eta gero Takekubo sartu zuenean hor da aldatu ziren gauzak erabat, eta 74. minutuan sekulako erdiraketa egin zuen Takekubok, eta Brais Mendezek Rakovicen aurrean bakarrik bikain maisuki egin zuen bat eta hutsekoa, eta hori arnasaldia izan zen Realarentzat, izan ere esan dugun bezala bat ere distirari gabe aritu ziren txuri urdinak. Gero hortikan aurrera Mallorcak jarraitu zuen erasokor aukerak ere izan zituen, Remirok beste geldik eta ikeragarri batzuk egin zituen, eta Reala sufritzen ikusi genuen, eta lehen zatiak erakutsi zuenez Lisboan dagoela burua, baina atzoko norgehiagoka irabazteak sekulako meritua dauka Realarentzat. Behar bada lehen urtean, orain 2 urte, Realak norgehiagoka hau ez zuken irabaziko. Baina orain daukan pentsamenduarekin, dabilen unearekin, benetan ikeragarri. Jokatzen ari den arren, ikusi zen atzo ere, distira handiri gabeko norgehiagokak aurrera atera ditzakela. Gero, 78. minutuan Oyarzabali jokoz kanpoko baten ondorioz gola balio gabetu zioten, eta hortikan aurrera Mallorcak esan bezala izan zituen aukerak, baina jada Reala eroso ikusten genuen, bere ohiko sisteman, seguraski entrenamenduetan ere gehienetan erabiliko duten sisteman, eta 89. minutuan etorri zen sekulako sustoa izan ere Bedat Murikik aukera ederra izan zuen, 5 aukera edo izan zituen Mallorcakor, batean Langara bidali zuten, beste batean Realeko jokalari baten gorputzean, eta azkenerako Realak atera zuen baloi hori, baina bai, asperenean sufritzen, baina Realak garaipen garrantzitsua eskuratu zuen atzo, eta sailkapenean gora doa. Une honetan Reala 5. postuan dago, 18 punturekin, Mallorca berriz jeitsieratik bira, 15. postuan mantenduko da 8rekin. Hauxe izan da beraz esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!